galdetzen dizun. A ber, hemen Euskal Herrian esan duzu gauza arraro asko dagoela. Bai, kulturarez barriñan. Baina zer da zuretzako arraro hemen Euskal Herrian? Arraroa. A ber, bota. Lehen bai, baina ontxez. Bai, baina lehen zertzen arraroa. Lehen zen da arraroa. Bai. Baina jendian da jorga asko. Jorge asko botatzen dugu Euskaldunok. Bai. Bale. Eta gero... Gehiago alkohol asko. Alkohol asko eraten dugu. Bai. Ni lehen ez daki alkohol. Zu musulmana zarelako? Bai, musulmana. Ez da nire herria alkohol ez dago. Ez dago alkoholi? Ez dago alkoholi. Bale. Oda, juerga asko eta alkohol asko eraten dugu. Eta alkohol asko. Zer gehiago? Janari adibidez. Jan bai, jan pilo bat. Bai. Jan pilo bat, igual iru eta... Normal iru. Jan asko, ni lehen jan gutxi, baina ontxe asko. Nik ez dut Senegal ezagutzen. Ez dakit, esaitazu zure herria nolakoa den adibidez, Gina? Nire herria? Bai, zu Senegalko herri txiki batekoa zera. Bai, oso txikina, ez da handize. Zeizen du zure herriak? Ñombre. Ñombre? Ñombre. Eta zure herria adibidez nolakoa da? Zeitxura du? Zergatik diozu oso pobrea dela Senegal? Ez dakit, Afrikakoa da, igual danak. Baina desbarriñan. Hemen da aurrize gutxi, eta lan gutxi, eta fabrikoa oso gutxi, eta gobernuan da oso pobre, desbarriñan. Zenbat anai arreba zarete, zenbat neba arreba zarete, han zuek? Ze, mutiak eta neska. Neska bi, eta mutiak danak lau. Lau mutil eta bi neska. Bai. Zu zergatik etorri nahi izan zenuen Europara? Ni lehen ez pentsetan, aspaldi ez pentsetan Europa. Baina gero ja, badaukar urte pilo bat, ja, pentsetan da ikusi telebista, eta zinemaldia, eta gero pentsetan da Europara bizi oso ondo, eta ni pentsetan tori hemen ez dago lanian. Ni tori eta diru erabazi, eta liso. Hori da asmoa orduan, Europara? Pilo bat, bai, pilo bat jendien pentsetan tori hemen. Bai. Ez dago, tori hemen ez dago erosa. Abioiako bilete erosteko dirua nondik atera zenuen? Lanian. Lanian? Lanian, bai, lanian. Ni lanian lehen kampuan, aspaldi. Igual txikina, igual amar urte, zazpi urte ja lanian. Zazpi amar urtekin lanian? Bai, kampuan. Eta gero lanian, eta gero saltzen bebai. Han Senegalen? Bai, saltzen bebai, tendatik eta merkadon txikina bebai. Eta gero, ja, baraukat bi urte, hogei urte ja, txoforen bebai, danatik. Eta duen dirua... Eta gero, barauko dirue, igual, lanian igual, zazpi urte, igual. Eta gero, pensatan turi hemen. Eta gero, jun, embajada Senegal, embajada española, eta gero, bizarro. Eta gero, bizarro lehen erreza, baina ontxez oso zaila. Zaila da, ezta? Bai, ontxez zaila, oso zaila. Ze Europara duera zenbat urte etorri zinen? Hemen? Bai, Euskal Herrian ez, Euskal Herrian 5 urte da makizkizu, bai, denak, normal Europa 5 urte. Ni gero etorri da Frantzia. Bai. Frantzia gero Barcelona baraukat familiak. Eta Barcelona baraukat laguna hemen, ditxu. Ditxu nire laguna, zer da Euskal Herriak. Eta jende Barcelona pentsatzen da hemen, dana terrorista eta ikusi telebistan, pentsatzen hemen ez ilunan, ba, ni ilun, gero ikusikoa. Ausarta orduan. Bai. Esatzen Euskal Herrira noa. Bai. Naiz eta handana terroristak izan, ni Euskal Herrira noa. Eta gero torri, eta gero nire laguntzako da ambulante, lanian ambulante. Itxe, etorri zinenen Euskal Herrira, nun jarri zinen bizitzen? Zuzenean Lekition? Ez, Bilbon. Bilbon? Bilbo hiri handia da. Bilbon oso handia. Eta duzu, Euskal Herrira etorri eta segituan horrelako gauzak saltzen hasi zinen? Bai. Segituan? Bai, segituan, baina lehen ez dago papelak. Lehen segituan ambulante ez dago papelak. Normal ez dago papelak hemen ez ilanian, da jan bapez. Eta gero, jun almazena, ben saltzen Almayor, eta gero erosi saltzen, eta jun Bermeo, Lekition, danatik. Eta duen bapatean, Bilbon hartzen duzu, eta zuk diozun bezala Alpor Mayoren gauza batzuk erosi. Bai, erosi. Eta zer hasi zinen saltzen, Gina? Ez dakit horlako lepokoak, eta eskumuturrekoak, eta arropa saldu zenuen? Kalez kale, kalean? Bai, kalean.